Kaixo egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Marcel Abarzuza liburu dendako jabeetako bat, eta bestetik Ines Zazu, Ezkaba aldizkariko erredaktorea. Besterik gabe, has gaitezen gaurko edukiekin. Ikus ditzagun orain gaurko efemerideak. Gaurkoa bezalako egun batean, baina 1937an, Alemaniako hegazkinek besteak beste Galdakao bombardatu zuten. Bestalde, 1977ko apirilaren 9an, Espainiako Alderdi Komunista legeztatu egin zuten. Horretaz gain, 1981an, gaurko egun berean, Georgiak Sobietar Batasunarekiko independentzia aldarrikatu zuen. Azkenik, gaurko egunean 2003an, Iraken Saddam Hussein buru zuen diktadura erori zen. Pasa gaitezen orain gaurko lerroburuak ikustera. Aroztegiko obren hasiera salatzeko ekintzaile talde batek makinen lana geldiarazi dute, desobedientzia bidez proiektuari aurre egiteko deia zabaldu dute. Nafarroan 283 koronabirus kasu atzeman dituzte azken egunean. Nafarroak 60 urtetik berako personak AstraZenecarekin txertatzeari utziko dio. Gaur sartu dira indarrean Osasun Departamentuak koronavirusaren hedapena geldiarazteko iragarri duen azken neurrien luzapena. Covidaren aztarnariak prentsaurrekoan salatu dute esperientzirik gabeko langileko ordezkatuko dituztela maiatza hilabetetik aintzinera. Zergadunek gaurtik aintzinera konsulta ditzakete 2020ko datu fiskalak Nafarroko Foru Ogasunaren webgunean. Nafarroko jauregiak logotipo propioa estrenatu du herritarrei irekitako egoitza instituzional gisa duen irudia ikusarazteko. Iruñeko Misericordia etxeko enpresa batzordea ELA Lab Comisiones Obreras UGT eta Uso sindikatuen osatua hedabideen aurrean agertu da egoitzaren zuzendaritzak hitzarmen berriaren negoziazioan izan duen jarrera salatzeko. Landagarapenak Nafarroko 5.000 esnekutxa emango dizkio Zaporeak elkarteari Greziako Lesbos Irlan dauden errefuxiatuentzako. Iruñeko udala programa batean elkarlanean ari da adingabeak haien kargura dituzten 50 bat familia zaurgarriei elikadura jakin bat bermatzeko. Nafarroko Kirolaren Institutuak emakumezkoen pilota txapelketa sortu du esku eta gomazko paleta modalitatean. Antzerkia familientza Jules Verneren alegiazko munduari bira 80 kaxatan Markeline konpainaren eskutik Iturramako Zibiboxan larunbatean arratsaldeko 6. Pasa gaitezen orain gaurko egunkarietako azalak ikustera. Diario de Noticiasen azalak dio, AstraZenecaren dosi batekin txerto hartu duten 21.000 nafarrek ez dakitela bigarren dosia jasoko duten ala ez. 4%ak ez du txerto hau jarri nahi Nafarroan. Bestalde, 60 eta 69 urte bitarteko 73.854 nafarrek botikari britainiarrarekin egingo lukete txertoa, Osasun sailak adintaldea handitzean. Gainera, Osasunak onartzen du 4. olatu bat dagoela, oraindik 3. olatutik berreskuratu gabe. Bestalde, zaleak El Sadarrera itzuli dira, eta estadio berria ematen duela esan dute. Horretaz gain, maiatzaren 27an Osasunako bazkideentzako hauteskunden epaiketa egingo da. Plataforma osasunistak proposatutako 11 lekukoak onartu egin dira, abenduaren 6ko hauteskundeak baliogabetu eta errepikatzeko. Bestetik, maiatzean eta ekainean jokatuko da emakumezkoen Nafarroako lehen pilota txapelketa, federatuek eta federatu gabeek parte har dezakete. Beste alde batetik, 30.000 pertsonek kobratuko dute amatasunaren kenkaria. Bestalde, Iñaki Aldekoa hilda, Nafarroako herri batasuneko lehen diputatua. Azkenik, Espartzak balioa kendu dio Andosillako 5 zinegotziren dimisioari. Diario de Navarraren arabera, AstraZenecarekin txertatutako 21.000 nafarrek bigarren dosia izango duten jakiteko zain daude. Osasun sailak 69 urtera arte zabaldu du farmako ingelesaren erabilera. Gainera, Nafarroako kutsadurak egun batean 222 igo dira, 13 ospitalizaziorekin. Bestalde, 374 pertsonek El Sadarreko bizita gidatuak estreinatu zituzten. Horretaz gain, maiatzaren 27an batzarrerako hauteskunden epaiketa egongo da. Bestalde,
Azkoien eta Erriberriren arteko abiadura handiko trenaren plataforma, 10 kilometrokoa, ia amaituta dago. Nafarroako korridorean Castejon eta Villafranca artean eraikitako 14,8 kilometroei gehituko zaie. Azkenik, Nafarren 43%ak arazo ekonomiko gehiago dituzte COVID-aren ondorioz. Mantenurako gastuak dira zailtasun handienak sortzen dituztenak. Garari dagokionez, Azalak dio estatu frantsesak hizkuntza gutxituak onartu dituela. Eskualdetako hizkuntzen ondarea babesteko eta sustatzeko legea gehiengoaren babesarekin onartu eginda, eta berehala jarriko da indarrean, murgiltze linguistikoa arautuz. Bestalde, Jon Izagirrik irabazi zuen atzo Euskal Herriko itzuliaren 4. etapa, Hondarribian bukatu zena, esprintean Pello Bilbaori aurrera hartuta. Horretaz gain, AstraZeneca txertoak ez du eragin larririk izan Euskal Herrian. Txertoaren 169.000 dosi inokulatu dira eta oraingoz ez da bigarren mailako ondorio larririk gertatu. Beste alde batetik, Kongresuak atzo onetsi zuen klima aldaketa eta energia trantsizioari buruzko legea. Lege horrek debekatuko du indarra hartzen duenean baimenik ez duten gas putzuak ustiatzea, hala nola Zubillakoa. Azkenik, giza eskubideen Europako auzitegiak atzera bota ditu Xavier Pérez de Arenaza eta Josu Muguruzaren familiaren eskaerak, egokituko litzaizkieken kalte ordainei uko egitearen aurka. Berriaren arabera, hizkuntza gutxituen legea onartu du Frantziak. Paul Molak Bretainiako diputatuaren ekinaldia babestu du asambleak, gobernuaren iritziaren aurka. Murgiltze eredua hezkuntza kodean sartu eta hizkuntza gutxituen irakaskuntzaren eskaintza orokortuko da. Bestalde, Espainiako Kongresuak klima aldaketaren aurkako legea onartu egin du. Horretaz gain, AstraZenecaren txertoa 60 eta 69 urte artekoak jasoko dute. Eusko Jaurlaritzak Madrilen hartutako erabakiak kritikatu du. Ez dute zehaztu zer gertatuko den bigarren dosia jaso behar dutenekin. Gipuzkoa eta Bilbao eremu gorriko langan dira. Bestetik, Iñaki Aldekoa, Herri Batasunaren eta Aralarren sortzailetakoa izandakoa zendu eginda, 81 urterekin. Azkenik, langile bat hilda Zugaztietako jatetxe batean kargagailu bat gainera erorita. Bukatzeko, Euskal Herria irratiaren arabera, garbiketetako bi langile ISN-eko kamioi batera igo dira, sektoreko hitzarmenaren blokeoa salatzeko. Negoziazioa blokeatzen baduzue, guk blokeatutuko zaituztegu. Zioen pankarta zabaldu dute langileek eta kamioiaren gainean jarri dute. Apirilaren 13, 14, 15 eta 16an greba eginen du garbiketa sektoreak Nafarroan. Bestalde, Iñaki Aldekoa diputatu eta preso ohia hil eginda. Herri Batasunarekin Nafarroako parlamentuan eta Espainiako Kongresuan aritu egin zen, eta Aralar alderdiko buruzagitzako kidea izan zen gero. Azkenik, Nafarroa 300 kasuren langara gerturatzen ari da, 283 kutsatu berri atzeman direlarik, kopururik altuena urtarrilaren erdiaz geroztik. Ikus dezagun orain asteburu honetako eguraldia. Gaur, ostirala, ezegonkortasuna areagotuko da, bereziki arratsaldetik aurrera. Giroa nahasia izango da. Goizean hodeiak eta ostarteak egongo dira, baina ateri eutsiko dio. Egunaren bigarren partean berriz, hodeiak ugarituko dira eta zaparradak bota ditzake. Hego eta hego ekialdeko haizea ibiliko da. Kantauri isurialdean tenperaturan ez dugu aldaketarik espero eta epeletik jarraituko du. Barnealdean ordea, aurreko egunarekin alderatuta temperatura jaitsi egingo da. Baliteke trumoi ekaitz bakanen bat botatzea. Bihar, larunbatean, giro ezegonkorrarekin jarraituko dugu. Araba eta Nafarroa hegoaldean lainoa sor daiteke egunaren lehen orduetan. Gainerako tokietan ordea, hodeiak eta ostarteak egongo dira goizean, erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin, bereziki ipar isurialdean. Arratsaldean aldiz, ezegonkortasuna areagotuko da eta zaparradak botako ditu. Gainera trumoitsuak izan daitezke arratsalden gau partean. Hego haizearekin jarraituko dugu goizean, baina arratsaldean iparraldetik sartuko da kostaldean. Temperaturan ez da aldaketarik espero Kantauri isurialdean. Barnealdean eta hegoaldean berriz igo egingo da. Igandean, euria eta temperaturaren jaitsiera izango dira izpide. Egunaren lehen partean zaparradak etengabe botako ditu eta euria barra egingo du, bereziki ipar isurialdean. Gainera, ez da baztertzen ekaitzak sortzea. Arratsaldean euri kontuekin jarraituko dugun arren, aterrune luzeagoak izango ditugu. Temperatura asko jaitsiko da aurreko egunekin konparatuz gero, eta gauzak horrela maximoak 11-13 gradu inguruan geratuko dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, eta elurkota 1000 metro ingurura jaitsiko da arratsaldean.
zer modu zaude? Kaixo, egunon, Mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik. zuei, deitxagatik, bai. Bai, zera, Marcela, elkarrizketa honen zergatia, pasaden martxoan, Nafarroako liburutegiek Diego de Haro elkartearen bidez eman zituzten sariak dira, ezta? Martxoaren 11an emandako prentsaurreko batean, eman ziren aurtengo eta baita ere pasaden urteko sariak, ezta? Beraz, hasteko nahi dudana da azaltzea zer diren sari hauek, zein den haien helburua, zergatik sortu ziren. Bai, duela, uste dut hau da, laugarren edizioa, buratu zitzaigun, Nafarroko liburu saltzaileak egin behar genuen gure sari propioa berezia, ez? Bai literatura aldetik, bai ilustrazio aldetik, gaztelaniaz, euskaraz, eta, beste lekuetan badute haien sariak, eta guk ere erabaki genuen, izatea gure saria, ez? Gainera, bakigu Nafarroako liburu dendak, eta Nafarroan badire irakurle ugari, eta, gure oroi, nahi egenuen egin, omenaldi bat irakurleei, eta, haiek jakiteko zeinek diren gure, edo guk erabakitzen ditugun liburuak, ez? Baina, horrek esan du esan nahi, erabakitzen ditugun liburuak onenak direla, baina, guk erabakiak dira, eta, aurten erabaki dugu, beste liburu batzuen ezberdinak, eta jendeari gustatzen zaizkion. Zera, hori jartzen zuen prentsaurrekoan, ez dela egian justoa ez, 3 bakarrik erabakitzea, guztiak onak direlako, baina, erabaki behar dira 3, ez da, eta... Bai, eztabaida polita izan genuen, liburu den artean, ez pentsa, bai, zeren, zuen bere iritzia, eta denon artean asko ikasten dugu. Zeren, karo, zuk aurkatzen duzu liburu 3 liburu, 3 aukera, baina gero irakurri behar dituzu beste liburu dendakoak erabakitzen dutenak, eta oso aberatsa da, zentzu horretan oso aberatsa da, benetan, bai. Horri buruz galdetu behar nizun, Marcela, nork erabakitzen du zeintzuk diren saritutako liburuak eta ze irizpiderekin? Bai, gure elkartea da, Diego de Haro Nafarroko liburu den elkarteak, han gaude 18 liburu denda kideak, Nafarroan zehar. Eta 18 liburu dendatik, aurten adibidez, boto 13, eta 13 artean, egin behar dugu konsensu bat, azken finean. Claro, ez da erresa, baina, azten gara irakurtzen, badugu, normalki urte bukaeran, bakoitzak bere proposamenak bidaltzen dituzte, ez da? Eta, irakurri behar ditugu besteak, eta, batzutan igual zure iritzi aldatzen da, zeren, zuk aurkatzen duzu liburu bat, baina zure kolegak erabakitzen beste liburu bat, eta zantuz, ez nuen irakurri eta zeona den, eta, horrela, eztabaida horretan ibiltzen gara, eta, azkenean, egiten dugu kriba bezala, eta ja, azkenean, lortu behar dugu, sari bat besterik ez dugu, badugu 3 kategoria, badugu gaztelaniaz, euskaraz, berdin da saiakera edo laberriak gero, eta gero ilustratuak. Orduan, azken fina, botoen arabera, azkenean erabaki hori da. Bai, eta zera, idazleek nafarrak izan behar dute saria jasotzeko, edo horrek ez du, edo nongoak izan behar dute? Ez. Munduan zeharko idazleak izan daiteke, horretan daukagu askatasun osoz erabakitzeko. Beti pentsatzen dugu bestsellerrak eta horiek badute nahiko propaganda handia. Eta gu apostua ematen dugu alternatiba horietan, ez sartzear bestsellerren munduan, baizik beste aukera batzuk badago literaturan, liburuan badago aukera ugari eta pena merezi du argitaletxe horiei edo idazle horiei presentzia bultzatzea, ez?
Osea, bilatzen duzu pixka bat ere, hain ezagunak ez diren idazleak pixka bat ezagutzera ematea edo... Edo igual ezagunak, baino igual... Baino ez bestsellerren mailan, ez da? Jo, eske, igual, planeta saria, pues badute bere saria. Saridunak direnak, pues saridunak da. Guk nahi ditugu gure sari propioak, ez, horregatik. Bai. Eta, Marcela, zeintzuk izan dira aurtengo sarituak? Bueno, aurtengo sarituak alde batean gaztelaniaz erabaki dugu Jon Bilbao liburuari ematea, Basilisko du izena, impedimenta argitar. Eta liburu hau, batzutan ez da erresa esatea, bueno, da pizkat korala, da alde batean dago, novela korala esan nahi dute, bueno, bi denboretan dago. Ez da erresa definitzea zer den liburu hau, baina, bueno, alde batean da, narrazio batzuk, alde batean pentsatzen dugu direla narrazio batzuk eta badute lotura bat, edo dira, da kontu bat, eta, edo narrazio bat kontu batzuekin. Irakurri dugu horrela. Eta ez da erresa esatea zeren, bueno, alde batean dago gaur egungo historia, baino bat joaten gara Belde-Baldera, eta da western bat bezala irakurri dezakezu. Eta Jon Bilbao irakurri dutenentzat ulertzen dute zer esaten dudanik, baina baduzu ulertzen Jon Bilbao, pena merezi du irakurtzea liburu hau. Nik uste, bueno, oso ongi idatzia dagoela, olako estiloak ez dira oso errezak egitea, Gabriel García Márquez estiloko horretan, baina dago kokatua, bai western bezala eta bai gaur egungo literatura bezala. Gero beste aldetik daukagu beste liburu ilustratuan, Paisajes perdidos de la tierra. Oso liburu ederra da. Aitzinako evoluzioak eta hori. Eta liburu bera dauzka ilustrazioa oso berezia da, ziren baditu berak esaten duen bezala, idazleak esaten duen, bueno, idazlea da Aina Bestat, eta hori buka argitaletxea. Eta berak esaten duen, una obra hecha de puntitos y rayas. Oie, esaten duen, eske da, oso berezia da, ilustrazioak, kriston lana izan da, eta da, pues, munduaren evoluzioa ilustrazioen bidez. Oso derra, album oso berezi iruditu zaigu, lamina batzuk papel vegetalean daude eginak, oso bereziak ere. Eta bukatzeko, badago, momentu honetan, liburua bukatu zaigu eta erakutsiko dizuet papera bakarrik, Baginen. Hau bai liburu politela. Da Euskal Herriko historia makumen bitartez. Orduan, kasu honetan, badaude bi idazlea, da Zira, bueno, alde batean, Zira Crespo eta Elena Ziordia. Elena Ziordia da ilustrazailea eta margolaria. Eta Zira Crespo da egin dute simbiosis bat, esan nahi dut, haien artean egin dute lotura bat oso polita. Alde batean ilustrazioak daude akuarela oso finak eginak, eta izan da, historialdetik oso ikerketa polita izan da, sakona, eta baino lortu dute divulgazioko lan bat egitea. Dira, 50 emakume baino gehiago, historia horiek, badakigu, historian zehar emakumeak beti astutak izan direla, eta, bueno, orain, eman diote argia bi idazle hauek, eta pena merezi du, Txalaparta argitaratu du, oso liburu ederra eta divulgaziozko liburu ederra ere bai. Kontuan hartzen dugu. Eta zera, Marcela, pasaden urtekoei ere, esan dugun bezala, saria eman zaie, ez da? Pasaden urtean ezin izan zen egin, saria honen edizioa, ez da, COVID-a dela eta. Eta zera, kontatu aldi guzu zerbait ere, pasaden urteko titulei buruz. Bai, pues begira, pasaden artean justo, iaz, martxoaren hasieran egin genuen hemen Nafarroko Museoan aurkezpena. Pues hurrengo astean, ja, finamendua. Orduan, justo eman zigun denbora, bueno, egiteko aurkezpena. Eta iaz genizkion, bai, bueno, gaztelaniazko liburari, da, Desierto Sonoro, da, Valeria Luiselliz, ez topizu argitaletxean, eta saria eman genion, da, beran mexikarra da, baino estatu batuetan bizi da.
Eta euskerazko liburuak eta guretzat oso berezia zen, Aitaren etxea Karmele Jaiorena, Elkar argitaletxekoa. Oso ez dakit irakurri duzuen, baino da liburu bat oso pertsonala, Karmele Jaioren oso liburu pertsonala izan da, nola agertzen da feminismoa eta maskulinismoaren horri buruz hitz egiten du, oso liburu intimista, baino oso ongi idatzia, eta guztien, beira, kasu horretan, oso ados jarri ginen liburu den Bai, ezitza izuen hainbeste kostatu, ez? Bai, eta gero, ilustrazio aldetik, liburu bat oso berezia da, Vivas las vacas. Vivas las vacas. Viva las vacas, bai. Viva las vacas vacaciones, viva las vacas. Algun ilustratu bada, bai. Eta, idazleak ziren David Purmod eta Pascal Rabat. Eta Barbara Fiore argitaletxekoa. Karo, zer gertatu den aurten? Barbara Fiore hil egin da. Argitaletxea zen Barbara Fiorera. Orduan, gure aurten, nola zigunen denborik eman, sariko, baizik aurkezteko bakarrik, orduan, aurten nahi dugu egin omenaldi berezi bat Barbara Fiore. Eta hauza hoie guztiak, bai omenaldiak eta sariak ematea, eginen dugu liburu azokan. Liburu azoka izan hasiko da ekainaren 8an, Gaztelun Paran, ekainaren 8an barkatu, maiatzaren 28an. Maiatzaren 28an hasiko da, eta egun hortan, lehenengo orduan, badugu asmoa, elkartzeko idazle guztiei, eta argitaletxe guztiei liburu den dakarne egotea, eta sariak ematea. Omenaldi moduan, bai ez? Bai. Oso polita. Eta, Marcela, ja bukatzeko orain azaldu diguzula sari hauei buruz, elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko momentuan mezu libre bat emateko aukera ematen diegu, beraz, hemen daukazu, Marcela, zure aukera, nahi duzun hori airera botatzeko. Bezu bat? Bai. Bezu bat, bale. Pues begira, Nafarroko liburu dendeak beti gaude pres, eta zaude deno konbidatuak bizitatxo bat egin. Ez gure liburu dendera bakarrik. Den ibilbidea oso polita da, pela merezi du, guk, pres gaude, zuek aholkoa emateko, edo zein liburu, dago liburua denontzat. Eta nik uste momentu oso ona da, irakurtzeko, badaude liburu ilustratuak oso politak, eta mesedez, museoak bezala, bizitatu liburu dendak. Ez dago konpromisurik erosteko momentu horretan. Bakarrik bizitatxoa egitea, eta nik uste pena merezi duela. Merezi. Marcela, mila esker, egia esan placer bat da zu bezalako, notatzen zaizu benetan pasioa daukazula irakurketarekiko, eta placer bat da zu bezalako pertsona batekin hitz egitea. Beraz, mila esker, Marcela, berriz ere elkarrizketa eskaintzeagatik, eta ea jendea benetan animatzen den liburu den ibilbide hori egitera eta liburu dendak bizitatzera. Osongi, mila esker zuei beti. Bai, besarka handia, Marcela. Agur. Ikus ditzagun orain Iruñerriko albisteak. Atarrabiari dagokionez, maiatzaren 8irako Baztan Abentura Parkerako ateraldia antolatu da, 12 eta 17 urte arteko pertsonentzat. Goizeko 9:00 arratsaldeko 6:30. Prezioa 25 euroko da erroldatuentzat eta 50 eurokoa erroldatu gabekoentzat. Izen emateak eta ordainketak apirilaren 12tik 20 egin daitezke, 944-012-012 telefonora. Bestarde, berdintasun zerbitzuak izan duten harrera ona eta eskaera dela eta berriro ere programatu ditu txikung eta biodantza kurtsoak. Izena emateko epea irekita dago jadanik eta 944-012-012 zenbakira egin daiteke. Zizur nagusiari dagokionez, bertako udalak zenbait obra eta aldaketa egingo ditu datozen hilabeteetan. Udaletxean, herritarri eskantzen dien arreta hobetzeko xedearekin. 2021ko martxoaren 30 eta 31 bitartean hasiko dira lanak udaletxean. Herritarren informazioa, erregistroa, hirigintza eta berdintasun arloetako arreta mailak udaletxean bertan kokatu egingo dira.
kokaleku berri batean. Bestalde, kirol zerbitzuko harretak ez du aldaketarik izango. Horretaz gain, Zizur-Nagusiko udalak omenaldia egin zion pasaden apirilaren 3an Luis Ibero Elia herriko demokraziako lehen alkate izendakoari. Joan den azaroaren 10ean hil baitzen, 71 urte zituela koronavirusaren ondorioz. Azkenik, Zizur-Nagusiko poligonoa enpresa berrien etorrerarekin aktibatu egingo da. Hilabete gutxi barru, merkataritza arloak hainbat enpresa iritsiko dira Zizur-Nagusiko zerbitzu poligonora. Eta enpresa horiek L6 lurzatian instalatu egingo dira, 20.000 metro karratu inguruko azalerarekin. Iruñari dagokionez, 80 pintura eta lan grafikoa Espainian deituriko erakusketak 2 aste gehiago iraunen du eta arma aretoan apirilaren 25 arte egongo da ikusgai. 4.000 pertsona baino gehiago hurbildu dira arte kreatiboan zeharreko ibilbide horretara. 21. mendearen azken 2 hamarkadetatik 21. mendearen hasierar arte doan. Bestalde, 5 postutarako enkantea eginda Zabalduguneko merkatuan eta 6 postutarakoa Ermita Gaina merkatuko merkataritza galerian. Eta beste prozedura bat Zabalguneko merkatuan 2 lokal alokatzeko. Proposamenak Iruñan aurkez daitezke maiatzaren 31 arte. Horretaz gain, musika eskolako irakasleentzako aldi batarako kontrataziorako zerrendak deitu egin dira, akordeoi eta gitarra espezialitateetan. Interesatuta dauden pertsonek deialdietarako eskaerak apirilaren 19 arte aurkez ditzateke. Beste alde batetik, lehen Cowork Kids kanpaldian 130 haurrek Iruña hobetzeko egindako 13 proposamenak entzun egin ditu alkateak. 13 proposamenetatik 2 haurrak eta nerabeak protagonista dituen bozketa prozesuaren ondoren egingo dira. Azkenik, udalak eremu pribatuetan jardun ahal izanen du arratoien kopurua handietzeari aurre egiteko. Jabeek tasa ordaindu arte itxaron gabe. Tokiko gobernu batzarrak arau aldaketa bat onartu zuen atzo, plan baten barruko arratoi garbiketa zerbitzuek tarifarik izan ez dezaten. Kaixo, egunon, gaur Ines Zazurekin gaude. Ezkaba aldizkariko erreaktorea, zer moduz, Ines? Oso ondo. Mila esker zure denbora eskaintzagatik eta hona etortzeagatik. Zuei batez ere aukera hau emateagatik, gure proiektua azaltzeko eta. Zera, elkarrizketaren zergatia, zera da gaur, gaueko 9:00 aurrera, ez? Toke de queda fest antolatu duzuela, Ezkaba aldizkaritik. Baina horretan sartu baino lehen, nahiko nuke kontatzea, pixka laburtxo edo ikusleek jakin dezaten, Ezkaba aldizkaria zer den, zein den egiten duzuen lana, ezta? Bai, Ezkaba aldizkaria bada Arrotxapeako aldizkaria. Aurten, beteko dugu 9. urtea da, hasi ginen ja badugu trajektoria luzea, eta auzoko aldizkaria da, eta gure proiektua da, esan dezagun, ONG bezala, ez bada, dena musutruk, hor parte hartzen dugun guztiak egiten dugu aldizkaria nahi dugulako, voluntarioa da, eta momentu honetan bagaude 14 pertsona, redaktoreak, orain bai bagaude talde potentea eta oso ongi moldatzen gara gure artean eta horrezegatik eramaten dugu oso erraz gure proiektua. Orduan bagaude redaktore batzuk, argazkilariak, zuzendariak, maketadora eta osotara 14 pertsona. Egiten dugu urtero 10 aldizkari, udan hartzen ditugu oporrak eta deskansatzeko eta hori, hilabetero ateratzen dugu aldizkaria. Ezkaba aldizkaria da batez ere auzoko altaboza, ez? Hor bada aldizkari irekia, kolektiboek parte hartzen dute, bakoitza bere gauzak argitaratzeko, eta batez ere hor barruan mamia eta bada auzoko bizitza, zer gertatzen den auzoan. Aldizkaria egiteaz gain, gustatzen zaigu beste ekitaldi batzuk egitea. Adibidez, kontzertuak, erakusketak, gauza batzuk.
zer gertatu da? Pues aurten justo konfinamendua dela eta ezin izan dugu ezer egin, ze, claro, badakigu zer gertatu den eta bakarrik egin aldugu aldizkaria eta justo pasaden urtean 2 aldizkari egin genituen online, pues hori presentzialki ezin izan genuelako. Orduan, hau bada gure proiektua eta egiten duguna. Eta zera Inez, esan duzu, orain ekitaldirik, hainbestekorik gutxienez ezin dela egin, COVID-a dela eta, baino gaur, gaueko 9:00-etatik aurrera, ekitaldi bat egingo duzue. Ez da presentziala izango, ez da, online izango da, baino toke de queda fest antolatu duzue gaurkorako. Beraz, azaldu, zertan datza, zergatik egin duzue? Bai, bueno, esan nahi dut, ezer baino lehen, virtuala izango da, presentzialki bakarrik egongo gara musikariak, eta ezkabako batzuk hau dena antolatzeko eta gero neurriak beteko ditugula, neurri sanitarioak eta beteko ditugula, batzuk ja txertatuta, beste batzuk PCR eginda, bueno, dena beteko dugu. Eta zergaitik egin dugu? Lehen aipatu dudana, aurten izan da oso gogorra denontzat, eta pentsatu genuen zerbait egin behar genuela auzoari begira, zerbait alaia, musikarekin, humorearekin, eta gero, orain sare sozialek ematen digute aukera hori, bakoitza bere etxean egonda bada ere, zerbait amankomunean egitea edo elkarrekin zerbait egitea eta disfrutatzeko. Orduan jarri genuen martxan gure proiektua, lehendabizikoa izan zen auzoko musikari batzuekin kontaktuan jartzea, bere apreseuden egiteko eta... Guztiak auzoko musikariak dira, gaurko arituko direnak. Bai, guztiak auzokoak dira, auzoarekiko lotura handia duten musikariak dira, eta esan behar dut, proposatu genienean gure proiektua eta parte hartzeko, guztiek esan zuten baietz, pentsatu gabe, eta esan nahi dut, haiek ere musutruk egingo dutela, eta orduan eskertzekoa da, eta hemendik eskertzen diet guztiei borondatea eta parte hartzea. Auzotik eta auzoarentzat, ezta? Hori da, bada auzorako ekitaldi bat, hori, disfrutatzeko, eta hori, justo, toke de queda baino lehen, eta tabernak itxi ondoren, justo tarte horretan 9:00-etatik 11:00-etara egingo dugu. Eta zein musikari izango dira parte hartuko dutena? Pues, behitu, egongo dira Nekane Ibero, gero Tote Garjon, eta Tote Garjon kantatuko du 2 kanta, bata Blanka Zantzekin eta bestea Angelo Krai. Gero badago Javi Izurieta eta bukatzeko ja Manganta taldea. Guztiak arrotxapeakoak. Eta zer esan behar nizun, ikusleok jakin dezaten, zer da, zuen Facebook horrian, bai. Eta ze ordutatik edo azaldu ikuslei? Pues ikusteko bada gure Facebooken profilean, orduan guk egongo gara 9:00-etatik aurrera ja konektatuta, orduan, bueno, igual ez gara hasiko 9:00-etan jendea etxera iristeko eta, baina, bueno, 9:00-etatik 10:00 arte edo zuzenean, eta hori ere oso polita da, zuzenean egitea, zeren bada beste freskura bat eta espontaneoa da, ordua, hori, nik animatzen dut jendea ikusteko eta disfrutatzeko, benok elkarrekin. Eta zera Inez, ekimen honen atzean, jendeak disfrutatzea da helburua, baino horren azpitik ere, igual garrantzitsuena beste helburu bat da, ezta? Musutruk egiten duzu zuek eta musikariek ere musutruk, baina ikusleok ekonomikoki parte hartzeko aukera daukate, eta fondo horiek Republika Arabiar Saharaui Demokratikoaren Nafara dizkien elkarteari bideratuko dira, ezta? Bai. Guia Anarrasekin, elkartearekin, beste proiektu bat egin genuen orain dela urte batzuk, eta harremanak izan ditugu. Orduan, proiektu hau martxan jarri genuenean, pentsatu genuen, hori alde batetik disfrutatzea, baina gero beste aldetik zerbait solidarioa polita izango zela, ez? Normalean, ezkabaldizkaritik egiten dugu, urtero egiten dugu, kanpainaren bat zerbait reibindikatzeko edo zerbait solidarioa. Orduan, hitz egin genuen Anarraseko lagunekin eta esan zidaten baietz.
Orduan, jendeak oso erreza da diru laguntza emateko. Bada bizunaren bidez, orduan jendea nahi badu, sartu bizunen, jarri donar, bilatu elkarteak eta anarrat. Orduan, jasotzen dugun diru guztia da elkarte honetarako. Eta aipatu nahi dut, justo orain elkarte honek martxan jarri du proiektu bat. Eta proiektu hau da haur esnea Saharako haurrentzat. Orduan, kanpaina hau, eta dirua joango da kanpaina honetarako. Dirua da 0-2 urte bitarteko haurrei zuzenduta. Denok dakigu nola dagoen Saharako egoera, zenbat urte daramatzaten krisi honekin, eta krisi honek ze ondorioak dituen batez ere ahulak diren jendearen ganez, hau da, haurrak, emakumeak, gaixo daudenak, eta barez. Orduan, kanpaina honekin, ez dugu konponduko arazoa, baina bai lagundu eta arindu ez. Zeren, egoera honek ekartzen duen ondorioa da elikadura txarra, eta elikadura txarrak ekartzen du malnutrizioa, eta orduan esne bilketa honekin, gutxienez aurrek eta aurdun dauden amak, eta badaude beste batzuk jasoko dute esnea. Zera Inez, ikusleok jakin dezaten zein den ekimen honen garrantzia, oraintxe bertan azaldu aldiezu zein den egoera Saharan? Saharan orain badaude, daramatzate batez ere 2000 batetik ona, lehen bazegoen krisi hau ez, baina hortik aurrera areagotu eginda egoera latza. Orduan, hor, kanpamentuetan daude, badakigu baldintza txarretan, jende pilo bat leku txikietan, eta esan dudan bezala, esne hau bideratuta joango da aurrentzat, 0-2 urte bitarteko aurrentzat, emakumentzat, edo aurdun daudenak, edo seme-alabak izan dituztenak, edo gaixorik daudenak, edo nolabait arintzeko pairatzen duten egoera. Denok dakigu nola dauden orain kanpamenduetan. Eta oso gutxirekin asko lagundu alda. Hori da, hori da. Eta zera Inez, orain pixka bat aldizkarira bueltatuz, nola sortu zen aldizkaria sortzeko ideia? Esan didazu lehen duela 9 urte, ez? Nola izan zen, lagunen artean, ezagunen artean? 9 urte ez, 29 urte. Urrengo urtean beteko dugu 30 urte, ospatzeko modukoa. Proiektu hau hasi zen orain dela, pensa, nik hasieran ez nengoen. Bai, hasi zen hor auzoko lagun batzuk elkartu ziren, batzuk ziren kazetariak, beste batzuk ez, eta elkartu ziren auzorako proiektu bat martxan jartzeko. Gero, urte hauetan, jende aldatu da, hasi zutenak joan dira eta orain beste batzuk gaude, izan ditugu denetarik ez, denboraldi onak, denboraldi txarrak, behin egon ginen persiana jeistear krisialdia dela eta esan nahi dut, aldizkarian bagaudela esan dizut 14 pertsona, baina gero atzean daude auzoko komertzioak, tabernak, eta haiei esker Ezkaba kalean dago hilabetero. Zen, haiek jartzen dute iragarkia eta diru honekin guk ordaintzen dugu, ordaindu aldugu, ordaintzen duguna, hau da, imprenta eta maketazio eta gastuak, ditugun gastuak. Orduan bada auzoko proiektu bat eta taldeaz aparte badaude komertzianteak eta gero batez ere irakurleak, ez? Harrera ona dauka auzoan, auzokideen artean, bai? Bai, nik uste dut baietz eta normalean auzoko erantzuna jasotzen dugu, ez? Kritika onak eta kritika txarrak, eta guztiak beharrezkoak dira onak eta txarrak direnak. Orduan, zerbait polita jasotzen dugunean edo hori ematen digu gogoa jarraitzeko eta, askotan da,
lango gorra ez, baina lan bikoitza, zeren bakoitzak badugu gure lana, eta hau da egiten dugu nahi dugulako. Gogo handiekin egin behar. Hori da, atzean badago ilusioa eta gogoa. Eta zera, ekimen sozialetan ari zarete orain, gaurkoa adibidez, hori betidanik izan da, edo noiz hasi zineten markatu aldizkariaren publikazioaz apartere ekimen sozialetan aritzen? Betidanik egin dugu zerbait, lehen bagenuen urtero kanpaina bat, eta normalean kanpaina hori bazen auzoko kanpaina bat, ez dakite egin ditugu kanpaina batzuk. Adibidez, azken urte honetan, adibide bat jartzear, hor Arrotxapean etxe zahar batzuk bota zituzten, oso zaharrak zirelako eta bota behar zituztelako. Orduan gelditu zen espazio handi bat zerbait eraikitzeko edo egiteko. Orduan Ezkabaldizkaritik proposatu genuen edo egin genuen proiektu bat plaza horretan espazio polit bat egiteko auzorako, denok disfrutatu ahal izateko. Behin jabukatuta proiektu hori, udaletxeari bidali genion, arkitektoi eta haiek ikusteko eta posible bazen gauzatzeko. Ez dugu, hasieran jaso genuen erantzun ez oso polita eta orain zain gaude, aber zer gertatzen den. Baina, importanteena da, horrelako kanpainak egiten ditugula beti auzoari begira, auzoa hobetzeko edo atseginagoa egiteko. Eta, Inez, bukatzeko elkarrizketatu guztiei, elkarrizketaren azkeneko partean, mezu libre bat emateko aukera ematen diegu, beraz hori daukazu aukera, nahi duzun hori esateko gure ikuslei. Ezer baino lehen, esan nahi dut gauza bat, ahaztu zitzaidana, eta hau da, jendeak aportatu aldu, bakoitza nahi duena, euro bat, 2, 5 edo bakoitza nahi duena. Baina 30 euro baino gehiagok ematen duena, orduan oparituko diogu liburu hau. Liburu hau da Iñaki Bergara eta Mikel Razkinek egindakoa. Iñaki Bergara da aldizkariko argazkilaria oso ona, eta orduan, bere garaian egin zuen liburu hau oso polita argazkiekin, bai Saharako argazkiekin eta idatzi batzuekin. Orduan, ikusten da oso liburu elegantea, orduan 30 euro baino gehiago ematen duenari, emango diogu liburua. Eta gero, apirilaren 14 baino lehen, argitaratuko dugu gure Facebookean edo sare sozialetan, zenbat diru jaso dugun denon artean, eta zein izango diren liburuaren irabazleak. Orduan, hori. Eta horretaz aparte, esan nahi dut, hori, jendea animatzeko kontzertua ikusteko, oso ongi egongo da. Bada, esan nahi dut ere, kontzertu humila dela, osea, baliabide tekniko eta ekonomiko zero. Baliabide tekniko eta ekonomiko gutxioko kontzertua, baina ilusion handiakoa. Artista onak dauzkazu horrekin Bai, artista onak, ekipo hona atzean, orduan jende animatzeko, ikusteko, eta alba dute, emateko zerbait anarraz elkarterako. Gaueko 9:00 aurrera, Ezkabaldizkariaren Facebook orrialdean, eta dirua donatzeko errepikatu alba diezu ikuslei nola egin alduten, bizun bidez, ezta? Bizun bidez, hori da, bilatu, uste dut horrela jartzen dela, donar, eta gero agertzen dira elkarte batzuk, eta bilatu anarraz, klikatu, eta hor zuzenean dirua badoa, ez da gure eskutik pasako dirua, zuzenean badoa elkarterako. Saharako aurrak laguntzeko. Hori da, orduan oso erreza da, orain gaur egunean normalean denok dugu bizun, orduan erreza da, eta bada, hori, zerbait polita eta solidarioa egiteko. Eta oso gutxirekin askoren artean asko lagun daiteke. Beraz, espero dugu jende asko animatzea kontzertura eta dirua pixka bat donatzera ere. Mila esker, Inez, plazer ikaragarria izan da, eta espero dut sorte handia, arrakasta handia izatea gaurko kontzertuak. Mila esker zuei, aukera hau emateagatik. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta datorren astera arte.
Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen hondartzortan. Olatuak ezabatuz zure irria, orain inaiz mareata, gorantz noa, gorantz noa. Gomendatu zenizkidan filme horietan, zuzinen protagonista, baina ni naiz gidoilari ora honetan, antzez lana bukatu da. Gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa. Ta orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Ikusten aldi duzu nire gana urrunean. Lisboako karriketan eguzki printzak, ederra dago iria. Laino batek estalia ikusten nuen zeru guztia, galdu egin nintzen baina ni gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa, gorantz noa. Ta orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Ikusten aldi duzu nire gana urrunean. Berdin dute nire markoek, berdin dute zure arrazoiek, galaxiaren erdigune zara, zulo beltzerra aldoia, tani kometa bezala iesi noa. Ta orain libre naiz, haizea bezala, libre noa. Ikusten aldi duzu nire gana urrunean. Itxasoak aztua du zure izena, gurea zen hondartzortan.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.